Kontxako bandera ari txuriz, urdinez eta urre kolorekoz josten da, eta hain zuzen ere irabazle kolore horietxe dituzte. Txuria urdina eta pistira urrea. Biba Arraun Lagunak, biba Xubane Uribarrena eta biba Ane Sánchez. Kaixo, Kaixo. Arratxaldeon. Pasa, eta eseri, begira, horre dingo dugu. Arratxaldeon, horrexe. Ongi etorri txapeldunak. Eskerrik asko. Eta zorionak, Eskerrik asko. Ze ondo, ez da? Ondo. Gustora? Primeran, bai. Zer moduz doa astea, Ane? Ondo? Ondo. Atzo horrezaka pixka. Atzo jai egingo zenuten noski? Bai, noski. Gaur ez? Gaur ez? Edo gaur ere bai? Baina desentrenamenturik eta horrela ez duzu egiten? Horre esaten daba, desenternatzea. Oain behobia prestatu behar dugu. Bai, aportatu geha. Preparadoreak. Bai? Ordan orain korrika egin behar duzu, Xubane? Bai, pixka talatzea batik. Arrauna antxipoi da beste kirol bati usteatik. Eta taldean egingo duzu, elkarrekin? Taldeko batzuk atatzea. Bai. Plana daugaz behar da. Bai, Bueno, igandean estropada amaitu zenean, Xubane, zer moduz, ze sentitu zenuen? Ez dakit ohitzen den bat banderak irabaztera, baina zure laugarrena? Ez da gutxi. Ez da gutxi? Bueno, azkenen emozio askoko momentua da, aurretinik uzet esan deula, no? Txikitako ametxoi, laugarren aldiz betetzea, behin lortzea ja kristona izango zen, da, ja laugarren ez izan da, kriston pozik, da, atzen dauzkezun pertsona guztioitaz goatzetzea, taldea eta zebai, lehenengo aldiz lortu duten horieta zebai, azkenen veteranantzako ere bai, arrotasun puntua dalako ikustea gazteek indartxu bat ozela eta behaien ametsa betetzeko aukera auketela gure eskutik, da oso momentu berezik esan. Hane, kontua da, Kontxa eta Liga biak irabazi dituzuela, bazineten favoritoetako batzuk, baina gero egin behar da. Bai. Eta ez da erresa, Denboraldi aurreare bai oso gogorra juntzan, aurten inoiz baino gutxigoa uretaratu dut trainerua, zailtasunak eukiteulako konpaginatzen lanak, ikasketak eta kanpoko jendea etortzen da, eta negua oso gorra izan da gimnasion, baina, merez izan du. Hor bazenuten har bat, ez da? Esaten zelako itxaso txarra egon zitekeela, eta Tolosaldea hobeto ibiltzen zela itxasoan, eta Arraun Lagunak behar bada ez, eta horrelako kontuak. Arantza hori ondo atera eta geratu zen? Bai, nik uste azkenen aurreko igandea bukatu zen hortan, jamundu guztia izala zuzenen esaten 2 metroko latuk zeuden urrango igandeako, egia dalako aukerak zabaldu iteiala, baina, azkenen Arrauna da egoera guztietan moldatzea, eta suertez esango nuke talde sendoa gehala zentzu guztietan, bai itxason da baita itxaso gorretan, baina, bai amorru puntu horrekin, ja azkenen nik uste talden guztik nahi genuela itxasoa egotea, esateko, mira, itxasoakin emaki. Guri ere dudatu arazi ziguten. Azkenen burua zalantzan jartzi zure. Lehenengo igandea eta gero oso lasai ginen, baina gero ja Asteianen zurrumorro horiek, Arraun Lagunak itxason ez dela ibiltzen, egia da guztaien, igual momentu kritiko gauki genitula itxason, ez genelako guaindekan akoplatuta taldea eta, baina egia da Arraun Lagunak momentu espezifikotan ez duela faiatzen. Eta gero gainera kalea ere hor dago, eta lehen kalea tokatu zitzaizuen, hasiera batean etzen desiratuena, baina, ondoren badirudi, etzela ingaizki joan, ez da? Emaitzak onak dianen kale hortatik, gero mundu guztiak kale hori nahi du, egia da. Ez egia da, lehenengo kalea gure gutzako ona da, eta badauka zati bat, zaiagoa dana, hor eutxin bartzaio, saiatu behar da aldan segundu gutxina galtzen, eta bere alde honak ebai aprobetxatzen. Ziabogara iristerako, hori 7 segundura zegoen jadanik, buelta hori hartzen denean, eta ikusten denean, aurreko diferentziak ikusita eta bigarrena distantzia batera dagoela, disfrutatzen du arraunlariak buelta horretan, ala ze pasatzen da barrutik? Bai, nik uste gozatzea besteik ez dela gatzen momentu goitan, da bai esango nuke igual irabazituten guztitatikan izan dela kaso gehien disfrutatueten itzulera, eta talde nahiko isila geha berez barrutik, baina nik uste igandeko estropa barrutik ikusita, ahots asko entzuteia, bata beste animatzen, danai taldea eskatzen paladako itza disfrutatzeko, eta leheno esan detena, 5 minutu oitan momentu pia eta pertsona pia pasatzen zaizkizu burutik, da, nik uste pixka kontrola galdu genula bukara hortan. Bai, hitz egiten da, ez? Gaude 4-5 pertsona,
momentu batzutan hitz batzuk esateiteunak, baino hitzein. Izenak esango dugu, ez? Bueno, izenak edo, igual olatu bat da honen goraiteko, edo, zuzenketa txikik, igual veterananak esateiteun gauzak, baino egia da, azkeneko 3 minututan ja ikuste ginaren aurretik, da aurreko eguneko 10 segundu geneuzkaren isilu gabe jun ginean, buiakaia ospatzen. Zure burutik, azkeneko buelta hortan, 5 minutu horietan ze pasatu zen? Ez naiz ez dagoatzen, oso emozionantea izan zen, eta zan gurea da. Itxasoa nahi zuten da, tori itxasoa, eta, maitezun jendeaz, ez, eta kosta zaizu guztia horrea heltzeko, hoi denataz goatzezea. Ez dakigu irudiak ikusi ote dituzuen, edo askotan ikusi ote dituzuen, baina orain berriz gogoratuko ditugu. Ikustezagun, Arraun Lagunakek nola irabazi zuen Kontxako bandera. 120 metro, Arraun Lagunak! Aurretik dugu, oso estropada dotorea egin dute. Begira ze diferentzia. 9 segundo Tolosaldeari, hori 15, Tolosaldea oso txukun bigarren luze honetan. Ia 0 kalera zartuta, Donostia Arraun Lagunak. Luganien etxapeldun! Hor da orain Tolosaldea! Donostiako traineruentzat egun handia eta erreginak irudietan dituzuenak Donostia Arraun Lagunakeko emakumeak. Patrontzan erantzunkizun handia hartuta. Eta gaurko giroarekin, barrurantze patrontzarako eta oso exigentea baitzegoen, baita hori, Mikel. Epaileak eunenekoak eta xehetzen ari dira. Txuban, ezen bat aldiz ikusi dituzue irudiak? Egia esan oso estropadak desentetan ikusteko naiz, baina uste Kontxau 2 aldiz bakarrik ikusetela. Ez duelako denbora eman. Ez denbora keuki, atzo resaka gehiagiz egon, así que lasai etxaletik, baina gaur lehenengo gauza inetena goizen esnatzeakon, txanda guztik ikusitut, estropa guztik ikusitut, baina, Laister astebete eman da, Laister gaztain azpinda dialogoke kasi memorizakin goiteu. Zuk ere, zenbat irabazi dituzuzuk, zenbat bandera? Nik 4 baita. 4 irabazi dituzuzuk ere. 4, erraz esaten da, 4 bandera irabazteko asko entrenatu behar da, Desde logo baietz. Lan asko, sakrifizio asko, eta egia da Arraunen astezeanen umegotan ez, zure helburua dela ondo pasatzea, disfrutatzea eta zerbait gehioitea, ez, baina heldutzen zoazela, responsabilidadeke haunditzen doaz, eta guztioi konpaginatzea ez da erresa, baina, holako momentuk merezi dute. Txubane, eta irudietan Joana Alzuet patroia negarrez ere ikusi dugu, zer esan Joanari buruz? Joana nik uste oso pertsona berezia dela gutzako, gero talde baten barrun beti dauzkezu afinidadek, nik esan guen justo berezikian eta nik kriston afinidade daukeula berarekiko, 2023 gukinon zanen arraunari bezala zeon, etzun suerte hoi euki hainbeste arraun naiteko, aurten kriston erronka eutxi dio, eta zalantzan jarria momentu askotan bere lekua, baina nik uste danak talde bezala kriston konfiantza transmititu nahi izan diola, eta oso pertsona langilea dela, eta nik uste, ez da hola asko esatea behangatik ze indako lanak inda demostratu zenolako patroia dan, da punta-puntako patroia dan, naiz eta oain arte posizio hortan ez egon izana, baina bere lanak inda konfiantzakin dana demostratu. Bion artean 8 bandera baituzue beraz, baina ontzian lehenbiziko aldiz bandera irabazitakoak ere baituzue. Hori nola bizi izan duzue, gertutik, hurbiletik? Azkenen horiek politia itegu ez, zuk erronka jartzen zoaz zure ametsak betetzen, zure helburu betetzen, baina jende berria etortzeanen ilusio berezi bat ekartzeu ontzi barrua, eta behaien urduritasunak, eta hoi bizitzea oso gauza politia da, eta hoi da urte bakoitza berezia egiteguenak, ez da urte bat berdina dana, eta taldekide horiek markatu itegue urte hoi. Eta harrera, hitz egin dezagun harreraz, behin kaira sartzen zaretenean, Txubane? Oso momentu berezia, baina egia da guk sortez, bertako taldea izan da sotoa eta dana bertan eukita, sorte hori daukeu, traineru harrapalatik atera ezakeula, da gure jendeakin ospatza daukeula, baina, pixkat kuestion daun kontua da. Azkenen Kontxa herriana da, jendeana da, eta guk suerte hori daukeu, da kriston goxotasuna sentitu deu, baina ulertze dure beste talde batzuna zerrea ezin dutelako festa hori, xarma horrekin, betiko xarma horrekin bizitu, eta planteatu bardan zeuze dela, baina guk suertez
nik uste gure jendeakin ondo ospatu genula, eta ilusioa hor da, hola, ze azkenen nik uste urtetik urtea geroz eta arrauneko kamiseta gehiago ikuste jala, zaletu gehiago, da hori Donosti bezalako herri baten zaila da, azkenen arrauna ez dalako puntako kiroloi, baina ez da erreferentzioi, baina nik uste bagoazela bidea egiten da, beste modu baten ari gala ospatzen ja urtetik urtea eta asko zeo beto. Anekdota bezala, lau banderatatikan, nik 3 bigarren igandeko ospakizuna galdu eta antidopina tokatu zaitelako. Bai, Bai, ze horre, itxaron behar izaten duzu, denbora desente. Bueno, egia da, irabazlea usteiela arranpatik ateratzen edo guretan da bandera astinduta, baina gero ia zure bila etortzea eta ospa, zikenik arranpa, ez dut io traineru bat. Horko meria izaten da, pixa egin behar eta pixalarririk ez askotan, ez da? Bueno, suertez, bastante azkar inun baino bai. Aurten beste tradizio bat ere errekuperatu duzu, eta da, irudietan ikusten ari garen bezala, ari ginen bezala, Konstituzio plazara atera zinetela nahiko azkar, ez da, esango dugu, jende aurrera, eta hortxe zenbat jende zegoen zuei begira Konstituzio plazan, Xubane? Bai, da, azkenen plaza berezia da Donostiarrantzako, ni super donostiarra naiz, eta netzako, nire Donostiko bi momentu garrantzitsunak dia Kontxa eta Morra da, eta orduan plaza horrek dana esan nahi du, da, balkoi horta igotzea, bandera horrekin herriai eskaintzea, jende lagunai, familiai eskaintzea, oso momentu berezia, eta aurreko urten bai zorte hori euki genuen, aurreko urten irazitako bandera guztiekin balko joi betetzea, eta azkenen memori neukiko iteun irudipia sortzeia bertan. Txapeldunak izanik, eredu ere bazaretean, zuek baino gazteagoak, zuei begira daudenak, konturatzen zarete, jabetzen zarete horretaz hor bide bat egiten ari zaretela? Egia da gu umego ginanen edo gaztego erreferente batzu genitula ez, eta bain kontuatzea erreferente horiek jaz daudela arraunen, jagu pasageala izatea referentea eta gauza polita da, eta nik pentsatu nahi dut dauden gaztek eta gugola ikusita giro honekin eta behaiei ere hoi bizitzeko gogoa eta behaien amets bat bihurtzea. Xubane, zer da Lugainen ez zuentzat? Nik uste hain dala Tokioat probetxu gutxi ateatzei jauna, ze azkenen traineran exigentziak eskatzei zula igual beste espazio bat, imar da lan hortan zentratzea, baina, lehenengo Kontxara bat genuen hortan horre ote ginen pixkat burrukan beste kategoria guztikin, genekan material gutxi hori, danan arten konpartitzen, da nik uste momentu asko bizizan diteun txokoa dela, zaindu inbarko genuna pixkat gehiago, pixkat talde konexio joteko, ze, azkenen lehenengo paladak hortikatea ja, lehenengo garaipeneako bidek hortikatea ja, eta toki berezia da, gure etxea. Bikote, gure ustez, orain pantailaren bestaldean ikusiko duzuena ezagutuko duzue, ea ezagutzen duzuen, pistak emango izkigu gure lankideak. Maider Eguez, arratsaldeon, non zaude? Jose Bizkor motuen. Kaixo, Xubane eta Aneren etxean, edo bigarren etxean nagoela esan ezake, hemen Donostian, Loiola aldean, Arraun Lagunak taldearen egoitzan eta begira, zelako argazki politia 2021 da, eta hor, ilemotzarekin aurrean dijoana Xubane eta hor atzerago mototxarrubia horrekin, hortxe, ane, euren buruak ondo ezagutuko dituzte, 2021ko argazkia da, lehenengo liga eta lehenengo banderako Kontxa irabazi zuteneko urtea. Hori, 2021 eta hementxe daukagu, torri, aurtengo Kontxako bandera, gira ze polita, hementxe, hemen luzitzen du pila bat, hemen jarri dute guretzako, guk ikus dezagun eta ikutu dezagun, Itziar Egurenek, Arraun Lagunak taldeko edo klubeko presidenta, eta hemen daukagu ere, Aitziber Abasolo, Xubanen izeba, arratsaldeon bikote. Arratsaldeon bai. Arratsaldeon, bai, ongi, kontentu. Sorpresa hartuko zuen Xubanek, zo ikustean, Mintzatze baietz, bai. Zorionak bihoi. Eskerrik asko bai. Hori lehenengoa. Itziar, orain dela gutxi, irakurri dute legunkari batean, esaten zenuela, orain gutxira arte egontzaretela arraunlariak topatzeko kartelak pegatzen,
eta denbora gutxian, begira ez, orain banderak eta banderak pilatzen ari zarete. Haze evoluzioa, ez da? Bai, egia esan evoluzioa sekulakoa izan, hasieran trenero ateratzeko idea bagen eukan, baina arraularirik ez, eta orduan kartela jarri zean, inork arraun egin nahi balin bazun. Eta gero ondoren hasi zean arraulariak etortzen, baina denek ez zuten etorri nahi gure klubera, ze bakarrikan proiektu bat eskintzen genien. Nik uste, ez zutela ulertzen onki zerrarik inen eskaintzen, baina, begontzian beste arraulari batzuk, hori ulertuta gure gana etorri nahi izan zutenak, Xuanetan ebezela, ez? Bai. Gainera aldaketak ere egon dira, ez da, arraunlarien aldetik, eta, aurten ere lortu duzu oso talde sendoa egitea, eta galdetu nahi nizun Itziar, lana, entrenamendua, eta argi dago, esfortzu horrez gain, ote daukazuen beste sekreturen bat, edo, emakume talde honek baduen beste sekreturen bat, horren beste arrakasta lortzeko hainbeste urte segidan. Sekreturikan ez dago da, askotan esan detena, harimadun proiektu bat. Jende oso involukratua dago, ematen duna baino, daukena baino gehiago ematen duna, eta, pasarri batetik ateratako arraun klub batek, ez dauka mugarik, bere imaginazioan noraino iritsi daiteken, eta hori da ikusten nahi dana, ez? Azkenean, ideia oso da, gero, zorionez, bauzkago ere familitikoak, kriston pila laguntzutena, ulertzen dutena erokerio hau, honek, nola asebetetzen gaitun, eta lagundu egiten gaituzte, hemen egoten ez, topera, eta eskertzekoa da. Aitziber, erokeria bat dela esaten du Itziarrak, ala bizi duzu etxean ere, zuzara Xubanen iseba, nola bizi du Xubanek etxean, arraun lagunak taldearen egunerokoa eta martxa hori? Tope, arrauna goizez, arrauna txaldez, arrauna ez dakizer, entrena gora, entrena bera, beti oso pendiente, baina, gustoko gauza egiten du, eta orduan aurrera, eta holaxe. Eta txingurria bezala da, eta orduan dale, eta ikusten da, bera eta taldekidek ere, azkenen denen lana da, ez da bakarrik Xubanena. Aitziber, igandean, ze momentutan izan zenuen besarkada bat eman Xubani, eta zer esan zenion? Justo, traineru aiatuta zeak ustea, arraunak ustea juntzenean, harrapatu nun, eta esan nion, bueno, zer ditutan agota, hola, onbartzea, eta ondo pasatzeko, eta ongo ginela. Bai. Bertan egon zinen, oso? Bai, bertan egon ginen denak. Itziar, jakin nahi nuke, momentu honetan, arraun lagunaken garaipen pilo honen ondorioz, emakume gehiago hurbildu ote zaizkizuen klubera, arraunean hasi nahi dutela edo ian abaritu duzuen puntx hori edo. Bai, arraularia bai neskak eta bai mutilak, eta guain arraun eskolan, gaur entrenamentua zuten da, hortxe daude 11 bat gazte berri etorri dianak, asko da Donosti batako, ez da asko bizia, baina Donostien kirola asko dago, eta arraunaietako bat gehiago da, eta hemen martuten txomin tarte honetan gaudenez, ez gaude oso eskura. Baina pozik gaude, zedekan badijoazte pixkanaka etortzen, gure traineruko arraulari baten anaia eta beriken arraunera ditutakoa aitorreta ere itzari aurren eskola eramaten, eta egia esan oso pozik lortzen egian emaizekin, eta kartela pegatzetik, baina arraun eskola bat eukitzea, eta hortikan Xuanetan eren oinurdekoak haber sortzen dian. Zoragarri. Itziar eta Aitziber, hementxe dituzue galderaren bat bota nahi badiozue, Maialen Xabi, entzuten zaituztete, Itziarrek behintzat bai, eta Aitziberri ni botako nioke galdera aurrera. Bai, Itziar, ea etortzen diren oinordekoak, gade esan duzu oraintxe, zer esango zen eguke arraunen etorkizunari buruz, nola aurre ikusten duzu, datorren urtea eta urrengoak? Gure partetikan nik uste dut oso ongi, zedikan neskak gogotsu daude, talde tekniko ere gogotsu dago, arrobiko talde tekniko ere lanerako prest, orduan nik uste dut aurren berriko urte hauetan gauza oso ondo dijoala, giro oso politia dago eta arraunek badauka oraindikan zer esan handia. Eta nik Aitziberri galdetuko nioke ea familia hor barruan eta zuzenen ikusten duenean sufritu eta gozatu zer egiten ote duen gehiago.
Vale. Aitziber, Xabi galdetzen du ia arrauna etxetik ikusten duzuenean, zer egiten duzuen gehiago, sufritu ala gozatu? Proportzioan zeitzaten da nabarmenago? Momentun ez da ikusten arrauna. Area juten zarenean bai ligan bai, nik ez dut ikusten. Han ez dut ezer ikusten, eta hitzen danarekin, enteatzen zea, zeiten duen. Eta etxen tokatu zaitarten batzuk ikustea, eta aukera aukazu telebista itzaltzeko, baina ez dezu itzaltzen. Baina izan dira, ni okerrago etxetikan bertan baino. Bertan nolaz dezu ikusten, honik ez dut ikusten. Aukeran bertan egon, eta gero etxea jun, eta ja egunen bertan gero ikusi, berriz ikusi. Biba sufrimendu goxo hori, garaipenerako, ara, ez da? Bai, ez dakit, merezi du, baina gorra dare, bai. Juligantz izatea oso gorra da, honeketxua. Eskerrik asko bioi, eskerrik asko Aitziber eta Itziar, zorionak berriz ere, segi gozatzen garaipen honen goxotasun hori, eta hementxe, zuen Xubane eta Aneren etxe, bigarren etxe, edo lehenengo etxe honetatik agurtzen gara, Kontxako bandera polit hau ondoan daukagula. Haupa, Maider, eskerrik asko Itziar eta Aitziber ere mil esker gurekin izatearren, eta Kontxako bandera gehiago ere ikusten ditugun inguru horietan zintzilika. Xubane eta Ane, amaitzeko zuen etorkizunari buruz ere galdetu nahiko nizueke, ea zer dio zuen, Xubane zugandik hasita? Itziarrek esan duna, ez da, nik uste talde politia aukeula, gogotxu gaudela, erronka berriri eusteko, baina, lehenengo gauza pixkatatxeen hartu, gorkak bai esan duna, hilabete asko goaz entrenatzen, lanen, eta buruak pixkat pausa momentu behar du, baina, gozea ez da bukatu, eta, jarraitzeko gogoakin, da garaipenekin baldin bada hobeto, eta bestela, sufritzen jarraitzeko. Gozea ez da bukatu? Ez da bukatu, han ez zure kasuan ere jarraitzeko gogoarekin? Bai, printzipioz, helburu berria jarrita dazkau talden, ez deula lau Kontxa eta lau ligakin gehatu nahi, orduan, dena ondo baldin bai joa, eta lana ikasketak, eta etxeko gauzak eta konpaginatzea baldin badazkau, Leheno pentsatu daukeula argazki bat, Kontxa bostek irabazi deula aldiz, beste horrentzako, kompletatu inbarde. Azkeneko bat falta da orduan. Baina betik bat gehiago. Lauarekin bosta nahi. Alba da bai. Gero 6 nahi. Alba da bai. Bikote eskerrik asko etortzegatik. Gozatu.